Katiza Agirrek barne zerbitzuak novela historikoa aurkeztu du gaur Donostian. Idazleak 1937, 1943 urteetara garamatza eta Alaba sarean aritu ziren emakumeak ditu protagonista. Hemen Euskal Herrian gertatutako istorioa, batez ere emakume batzuek osatu zuten espioitza sare bat, momenturik zailenean, Gerra Zibilaren garaian eta baita gerra ostean ere. Beraz, emakume hauek ezagutuko ditugu, nola, elkartasun sare bat, preso dauden gudariekin harremanak egiteko sare bat bezala sortzen da, baina gutxinaka hazten doa sarea eta lan arriskutsu hauetan sartzen dira. Espioitza lanak. Haiek ez zuten inoiz hitz hori erabiliko, baina historiari begiratzen badigu, hori da egin zutena, ez? Informazioa pilatu, informazioa errekopilatu, etsaiaren informazioa pilatu eta beste aldera pasatu zuten, ez bakarrik Eusko Jaurlaritzari, baizik eta aliatuei ere bai, ez? Frantziarrei eta Britainiarrei. Halako batean sarea ere erori egin zen, sufrimendu asko eragin zuen noski erorketa horrek, eta ondo dago hau gogoratzea, ondo dago emakume hauen eta gizon hauen lana gogoratzea eta behar edo merezi duen epikotasunarekin ere kontatzea. Eta hori da saiatu naizena egiten. Ez da noski historia liburu bat, novela da, eta fikzioa izango balitz bezala irakurri daiteke. Naiz eta benetako gertaeretan oinarrituta egon, hainbat gauza asmatu egin behar izan ditut. Beti ere leiala izan nahian edo gertu egon nahian, benetan gertatu zen horrekiko, ez da. Egia da, nik imaginatu behar izan dudala, nolakoak ziren emakume hauek, nola hitz egiten zuten, eta batzutan personaiak ere asmatu egin behar izan ditut. Horregatik, ez dut inoiz esango historia liburu bat denik, baina memoria historiko ariketa bat ere izan nahi du. Bide tradizionalago bat hartu eta novela historiko, gai historiko eta garai zehatz bat hartu, eta hor kontatu, berreraikuntza historikoarekin batera egiten du batetik thriller baten teknikak erabili, kontatzeko moduan, eta aldi berean irakurlearekiko olako jolas bat, interpelazio bat, zinemarekin hizkuntza zinematografikoaren jasuz, gauzak eta erabiliz, eta keinuak, eta bar. Eta emaitza da, novela batetik, bere nobeletan esan nuke luzeena, ezta? Irakurtzeko erraza, baina zer pentsatua ematen duena.